Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Humorea, ironia, autokritika eta giza satira batzen dituen saiora. Gaur beti bezala gurekin Oskar Estanga daukagu, amen. Arratsaldeon denei. Gure eta Fernando Agustegi, txaldeon. Gure zirikatzaileak eta gaurko gure gonbidatu berezia, amen Xavier Perurena daukagu. Eskerrik asko gonbidagatik. Ia, gurekin gustora egoten zaren. Bai, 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 seguro bai, seguro bai. Eta, bueno, orain guazen ikustera, ber, Amaiak zer kontatzen digun eta zer ikusiko dugun gaurko saioan. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, zer moduz joan da astean. Ikusten du gaurkoan ere gonbidatu berri badugula platoan, ongi etorri Xavier Perurena gurera. Ba, gaurkoan ere gai pila ekarri dizkizuet. Izan ere, aste osoa pasatu dut albiste interesgarri eta kuriosoen bila. Ea gustokoak dituzuen. Saioa Twitterren inguruko albiste batekin hasiko dugu. Eta ondoren Italiara joango gara, Turinera zehazki. Estatuari dagokionez, nola ez Juan Carlos Erregeoia izango dugu protagonista, bolo-bolo baitabil komunikabide guztietan gaia, eta Nafarroari dagokionez Manada auzia eta Sanferminetako barrakak izango ditugu izpide. Kulturari dagokionez film baten estrenuaren berri emango dizuet eta kirolean berriz Orioko emakume talde baten ekimena hitz egingo dugu. Eta saioa amaitzeko beti bezala bitxikerien eta asteko irudiaren tartea izango dugu. Zeriz ere lanpetu, eh? Baina munduan hainbeste gauza pasatzen dira. Hori da, zen bagauz, zen bagauz. Ez al daude oporretan. Bai, parentesi bat ero egin behar zuten ez. Baina? Bai, beti daukagu hamen, bizka bat. Eta Amaia bintzat bai, ez dago lauporretan. Amaia, hori da, landa, landa lan Amaia, bai, bai. Etorkizuneko albisteak izan dira hauek, ez? Edo, ja, pasat, ja. Bate padaki, hori ez digusan, orduan. Etorkizuneko berria garko ditugu, ez? A ber zer gertatzen da. Ikusiko dugu. Bueno, orain guazen zurekin, eh? A ber zer kontatzen diguzun, a ber pixka bat gogoa daukagu jakiteko, zutaz, gauza gehiago. Bueno, ikusiko, a ber interesgarri den esaten diketen gauzek, eta bueno. Ziur baietz. Zaiateko naiz. Interpretazioa ikasi zenuen Bilbon, ez da? Bai, bai, nire hasiera hartan, bueno, lehenengo pausoa zuzenean jala lan bat egitera joan itzan, eta hain gaizki ikusi nuen neure burua, ba, esan duela Xavier, pixka bat argaldu, solarium pixka bat, eta ikasten hasi behartza, eta getxora joaten hasi nintzen, bai. Eta pixka bat argaldu? Aztelen arratxaldetan, bai, bueno, orain ondia nago, baina leheno handixi horregoan, eta pixka bat, ba, forman jarri edola, eta aztelen arratxaldetan, arategian jain nuenez, ba, getxora joaten nintzen ikasketak egitea. Ikasketak egitea. Eta hasi zinen goen kalen zure aitarekin, ez, lanean? Bai, hori izan zen, ba, hasi nintzen kursoak egiten, gero spoten bat egin nuen, eta zazpi bat hilabetera, aukera zuertatu zen, kastina goen kalekoa, eta goen kalen sartzeko zortea izan nuen, eta bai, bueno, aitarekin egin koinzidikio askotan, baina toki berdinean egon den lanean. Baina zeudeten, ez, lanean, eta zelakoa ba izan zen zuretzat esperientzia hori. Goenkalekoa? Goenkalekoa. Goenkalekoa, ia nire profesio guztia, ez? Dena erakutsi dit goenkalek, nik dakidan euneko porcentaje altu bat, euneko laro gehi esango nuke. Eta, bueno, azkenean bat tablak ematen dizkizu, uste dut lau edo bost demoraldi egon itzala, eta azkenean bat tablak, ez? Ordua pasatu ala, aktore ezberdinekin, zuzendari ezberdinekin, ekipo ezberdinarekin, eta, bai, profesionalki lanean ikasi nuen. Bai, ze goenkaletik hanbeste jenderek urten du, ez? Hanbeste aktorek. Bai, bai, azkenean goenkalek zeukan maila oso profesionala zen, ez? Eta kanal txiki batekoa izan, nik gero Madrilen egon naiz beste serie batzutan lanean, eta nik ez dut sumatu alako aldea ez teknologikoki eta ekipo humano bezala ere, nik hemen uste berdin gaudela kapazitatuta, bai, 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 eta beste tokietan ez dituztela egiten, beste munduko gauzak. Eta zer gertatzen da lehitzan, horren beste, holako leku txiki batean, horren beste, eh? Bai, bai, egia da lehitzak, bai, jende asko eman duela, eta esaten da, bueno, badago hor iturri bat, iturri zarra, eta horko urak ematen duela, edo, bueno, tarteka joaten gara tragoska bat hartzea. Behar bada, aragia izan da, ez ona? Bueno, egia da, bai, guk aratekin aragi asko erabiltzen du, jane bai iten du, eta posible da, bai, posible da. Nik uste dut lehitzan,
aspaldi asmatu zuten baina hain modan dagoen coaching da mentalizazioa eta leitzen aspaldi baloratzen dute bere burua ongi eta lana eta gauzak ongi egitea eta hori herrian ja jaiotzen zenetik hor jasotzen da eta nik uste horrek ematen dula ere gogoa eta gauzak ongi egiteko aurrea joateko bai, eta leitzen kirolari asko dau eta egia da leitzen oso ume guztiak ikusten dituzu kiroleitzen pelotan, harri jasotzen, badaude gustoko da kirola itea. Gehien bat, nik usango nuke kirolaria direla. Eta gero, eta bestaldere egiten duen beste gauzaik, aktore, dantzarik, ez dakitzen, denak ere aurkez lego, denak, taka, in, ongi, fuerte, eta hau paleita. Da indarra. Eske, ez bali madozo hola egiten ez duzez erlortzen, eske hola inberra dago, bestago beste modurik, eh? Ba hori, guzti, garrantzitsua, denetzeko deskurribentu bat izan da ezagutzea hori, ez? Ba, herri bakoitzak atzean daukan kontzientzia, ez? Bueno, ondarruk ere badu, ez? Bai, bai, bai. Eta, nire baita ere harakina da, bai? Ah, bila, bila. Bai, baina egia da, adibidez, lehitzan, ez dakit, bai, igual, dantzari eguna edo, ba, gaztetxoak eta dantzan ensaiatzen haitzen die, eta gero egun handi iristen da, eta egia da lehitzako herria bultzatxo bat ematen dizu, denak dantzariak ikustera joaten die, kriston ambientea gotea, eta horre berak laguntzen du, ba, jarraitzea gero egiten, ez? Nik uste dut hori dela... Oso garrantzitsua, hori bai. Hori da, umetatik. Eta, bueno, dagoeneko Antena 3-eko Dr. Mateo, bai, El Puente Viejo, nesta, bai? ETV-ko eskamak entzen, bueno, hanbeste lekutan, nolako esperientziak izan dira? Ba, esperientziak ia denakonak, ikasi denetan asko, eta bueno, momentu hobeagoak edo txarragoak izan dira. Batzutan gaizki pasatu dut, beste batzutan zoragarri, eta hori da, azkenan esperientzia, ez? Eta horrek erakusten dizu, ba, ze pauso eman, ba, futuro batean. Zein da zure pertsonai gustukoena? Egin duzun pertsonai gustukoena? Ba, gustukoena, orain dela bi urte eukinun errodaje bat Sevillan, Urtañen bizia. Orain dikan emititu gabe dago hemen Euskal Herrian, baina Andaluzian eta Galizian eta botada, eta niri personalki Urtañen inguruan, ba, kriston, fanatiko gutzen naiz berekin. Abai, eh? Bai, eta nire aitare bai, eta orduan, aukera eman zidatenen, bere azalean, ez da Urtañen azalean, baina bai bere bizian, boxeo munduan, eta asko gustatzen zait. Ba, nire aita izan zen boxeo, berarekin borrokan egin zuen. Ah, bai? Ah, bida, bida, ze kuriosoa, ze kuriosoa. Ez duen Urtañen, ez duen justu, bai? Bai. Ibarra el grande, el gigante, ditzen zioten nire. Bai, ah, bida. Ba, nire zaten hondi gorrogate. Boxeo dari guztiak atzina hondiak, eh? Arakina igual, hola, xildiko gara eta montazen dut en ring bat, eh? Ring bat, ting! Oso-osoan, eh? Oso-osoan. Ez baina, esperientzi bezala hori oso polita izan zen eretzako. Eta ze pertsona egiten zenuen? Bueno, da pixka bat Urtañen futuroan izango baliz bezala, eh? Da pixka bat, da parte bat dokumentala, non agertzen dira bere familia, bere lagunak hitz egiten, eta bestat fikzioa, eta nina ez fikzioko protagonista. Pixka bat dela Urtañeri gertatu zitzaiona, eh? Harri jasotzaile bat, boxeolari bihurtzen da, exitoa lortzen du, eta gero bat ze bide aukeratu, ez, exitoa, edo... Eta pixka bat, ba, hori erakusten du fikzioarekin. Eta nizan itzen protagonista eta esperientzia oso politia. Beku zi beharko dugu, eh? Bai, nik uste, ETV-ek laizter botatzeko izango duela. Bai. Da, bueno, eta zuzendu hori moruan ere, aritu zara parlegu, ez? Bai. Euskera lanean, ez da? Bueno, parlegu euskera izan zen, nire lehendabiziko luzemetraia, barkatu. Zure luzemetraia, erua. Bai. Ni oso saltzeroa nahiz, eta hor duen, ba, sartu nintzen hor, ia ez nekien editatzen. Baina, bueno, lortu nun nire pelikula grabatu, editatu eta herriko zineman, zuk esan duzun bezala eskerrik asko lehitzarrei, bi egunetan botatzen eta bi egunetan bete egintzen zinema osoa. Horrek ematen dugu guai jarraitzeko lehen esan duen bezala. Eta, bai, parlebo euskera izan zen lehenengoa, lanean jarraitu nun, ikasi ba editatzen, pixka bat ba, atzeko lan hori. Osa, danetarik egiten zenuen zuk, ez bakarrik zuzendaria. Bai, etzegoen xosarik eta denarik egin behar nuen, bai. Eta gainea, hemen dagoen Amaiak ere parte hartu zuen pixka bat, eta bai, eskerrik asko Amaia. Bai, eta gero, pausoak ematen joan itzan, eta guen dela gutxi beste apostu bat egin nuen, Kiro Reirme izeneko esketx batzuk internetean jartzeko, baina horrek ere bazuen bere modu berezia, langile guztiak nominantze duen, ja, pixka bat potenteagoa izan zen, bai, izan zen inbertsio polituat, da hundia polita baino, baina beste esperientzia bat, eta horre ere, ikasi behar izan duen gauza asko egiten, eta kontentu, ez zuen eukialako arrakasta. Zaila izaten da, ez? Oso zaila da, baina ni gustora gelditu nintzen nik egindako lanagin.
ikusi nun kapaz nintzela gauza asko egiteko. Hori da, eta horre balio, bai. Eta bueno, horrez aparte, arakina zara, bai, ez? Zelan uztartzen duzu gauza bi? Nik esango nuke, arakina naizela eta aparte, aktore eta beste guztia naizela. Zergatik, nik arakina, hamar urtekin hasi nintzen arategira joan, eta naitari begira, eta hola, gaur egun arategia nik eramaten dut, eta gero, ateratzen dira lan guztiak egiten ditut. Guain dela bilabete adibidez, webserioa grabatzen egonez aktore bezala Bilbon, bai, Anderoid izenakoa, Anderoid.net sartu eta ikusgai dago oso gaina, bai, karakterizazio oso berezia daukat, fisiko baten egiten dut eta hola. Fisiko batena? Bai, eta aldaketa kristona izan da, bai, eta orduan, ba, horrelako lanak egiteko, ba, moldatzen naiz arategian eta jaten naiz lantxoiek egitera. Eta eskertuta, ba, deitzen didatenean, ba, antxi izaten naiz lanean eta gustora. Eta denbora, nondik atratzen zuen? Hori da, ze horrem ez da gauza egiteko. Ba, hortxe dago koizka, ez, gauza asko utzi behar dituzu egitez, aita ere ba naiz, orduan lehen asko ze intenso gozen dena, ehuneko 24 orduak ia honi dedikatzen izkion, ba, aktore bezala saiatzea, eta gaur egun, ba, lehen urte baten egiten nuena, orain 3-4 urtetan egiten dut. Jendeak galdetzen dit, ez hori baizik eta noizko egin behar duzutak, eski hainbeste gai ditut, ba, asko kostatzen zaitan ala lan hori egitea. Baina pentsatzen du errez egiten dela, ez? Errez egiten dela, eta atzetik handagoen lan piloa, ba, oso gogorra da. Baina, bueno, gustoko dauket, eta egi esan nire buruari presio asko kentzen diot. Egiten dudana afizioz egiten dut, eta ondo ateratzen balin bada, ba, primeran. Dari guzti, figura hori aldarrik atzekoa dela, ez? Alegia, batzutan ematen du, edo 100% zea eta hiperprofesionala zea eta hori, edo bestela deus ez, ez? Eta ikusten da, ustartu daitekela maila onean eta maila profesionalean, bizitza mota ezberdinekin, ez? Eta bakoitzak alduna arabera, gauza oso interesgarrekin daitez. Ba, eta gero, ere bai, aukeratzen, ni adibidez, Puente Viejone honitzen, eta gero hortik angutxire, nahiko gaizki pasatu nuen Puente Viejon oso gogorra izan zen, rodajean, ordu pila bat, asko ikasi behartzen, eta gero eukin nuen aukera bat beste proba bat egiteko, telesai antziko bateako, eta negatu egin itza. Baina zen, enitzelako prestatu ikusten horretarako, zergatik banekien, gaizki pasatuko nuela. Eta ordera, beste lan txikiago bat edo komodogo bat ikusten dudanean, pasatzen dut begira, hori ekin dezaket, nire bizitza trastornatu gabe. Nire helburua hori da, ez? Trastorna hondik gabe, lantxoak egitea eta gustura lan egitea. Memoria behona, bai, ez? Izan behar da, ez? Horren beste... Bai, bueno, nire arazo hori da, ez? Asko kostatzen zait estudiatzea eta orduan, ba, estudiatu ahala, ba, ikasten ditut. Nire aitak adibidez, kriston erreztasuna duka, ba, ikasten, nire asko kostatzen zait eta orduan, ordu asko sartu behar dizkiot, hori ere gogorra da bai. Lan bakoitzak bai ditu bere alderdi... Hori, bai. Beste batzuk, ez? Eta beste bat erik, igual kostako zaio, gidoi bat ikasi oso errez egiten du, baina gero interpretatzeko garaian, ba, igual ataskatu egingo da. Bakoitza berezean, behin ikasten dudanean, gidoia sendo daukadanean, orduan funtzionatzen dut. Da, aktore izatea lanbide polita da, baina badauka bere gora berak ez da. Nola bizi izan duzu? Nik, egia esan, nik aktore bezala esan dezaket lan dezente egin dudala, edo ala uste dut behintzat, eta oso gogorra da. Baina egia da ni ez naizela aktorea bakarrik. Ezkerrak ez, orduan esaten duzu igual, edo... Ni baitu lagun asko aktoreak direnak, ez dakitenak nondikan jo. Igual ez daukatela nik, eta pixka desesperazioan ez. Baina ni ez nagoenean aktore bezala, arategian nago, arategian ez denean nire alabakin nago, nire emazteakin, orduan beti entretenituta nago. Eta bestela sortzen, ez? Edo pelikula beti daukat buruan, guain ere baditu gauza batzuk egiteko, eta bueno... Bai, orain zer zaude, haber... Zer proiektutan ero... Bai, baditut, audiovisualki... Bueno, bestela ere baditut proiektu batzu, baina audiovisualki... Bai, baditut ideiak. Ideia batzuk hor barruan, ez dut esan nahi zer den, zergatik igual aterako dira hemendikan bi urteta, eta igual hemendik 10 urteta. Nik ezin dut esan ez, hurrengo urtean egingo dut. Baina nik ideia bat daukadenean idatzi, eta joi batean sartzen dut, eta hor dago. Eta nik badakit hor dagoela. Kontatuko izuet artisten txiste bat ola motxa. Venga, ba. Elkartzen dien artista eta, hombre, Jose Mien, zemuz, ongi motel, proiektu pila bat, ekein da, gauz batzuk experimentala, eta izemuz, da, ni bezala xe motel deus ez. Ez, baina, hori generalen hola izatun da, bai, baduzu amets pile bat eta idea pile bat, eta, bueno, hortu zu, ez? Naiz eta denboran... Bai, dudigabe. Hoi da behar bada ederrena, ez? Ametsak izatea, ametsak betetzen dituzunean... Eta badaukazu amets bat gustatuko litzaizukena... Momentu honetan? Bai. Betetzea, ero... Ez que nik uste nire ametsa, ja, betetzen nahi dela, ez? Gauza asko egiten ditut, 21 urtekin...
aktori izatea zer den ez dakizu ongi. Hogeita bat urtekin nia sinitzanean, uste nuen aktori izatea zela, telebistara joan lan pixka bat egin, eta gero farandule ba, ez? Kopteletan jo, eta... Hori da, eta hori ere ezagutu dut, eta uartu naiz ez zaidala gustatzen. Joaten naiz, lagunekin egotea gustatzen zait, baina helburua ez da hori orain. Helburua da, personai polit bat hartu, gozatu egiten, nik horrela gozatzen dut, eta gero koktel asko eta gonbidatu izan didate, baina igual, arategian egon behar nuelako, enaiz joan. Eta ez dit afektatzen horrek. Da, aita zarenetik ere bai, suposatzen dugu bai. Bai, denbora gutxiago noski, bai, ni egia esan laiakin denbora asko egoten naiz, eta bitxakur ere bai ditut, etxean, horren, familia numerosa esaten dena. Eta bai, etxe inguruan pasioan ibiltzen gara, eta bai, aita bezala egia da, nik uste asko egiten dudala. Zure alabak dauka nire lobaren izena, ezak edaukagu, asko, eskerrak ez gauden soltero, eskerrak ez gauden soltero. Ezan duen hila, izan du, jo, berriro esan behar dut, baina emango duia, apropos. Ez, apena ezko dut alabala, ez. Bueno, eta baduzu, enorbaitek eman dizun aholkurik onena, ero... Zein izan da zuretza eta aholkurik onena? Aholku onena, nik esango dut... Dizu pertsona bat, ero, bueno... Bueno, beti frenatzen ibiltzen zait, baina nire aita. Imaginatzen nintzen, bai, bueno, beti putxura bera... Bai, nire aitak beldurra hundia zuen, ni beti izan duen ez nahiko bala, lehen oso juergista nintzen, oso, buah, bineo, kristona, eh? Eta esan nire aita, aktore bezala probatu nahi dut, berak kriston beldurra hartu zuen, esan zuen, jo, guain Xabier aktore, Madrilera joan, desmadratu, arategi utzi, beti gauze negatibo guzik ikusi zitun. Eta izan zen, alderantziz, aktore bezala hasi eta nire bizia formaldu. Orduan, klaro, ez du esan nahi aktore izateek desmadrearekin, baizik eta niri oinak lurrean jarri eta bizitza bat estable. Niri horreka ekarri zidan aktore izateak, erretzez utzi nuen. Edatez, guain tarteka jintonik batzuk edatik jo, daina edatez ere utzi nuen juergatan, esan nahi dut, bizitzaz disfrutatzen erakutsi zidan. Bai, gaina, etxetik ez, batzuk, harriko eskor batzuk harpatzea ditugu bidean, eta oztopo handi dire, baina zuek harri handikin egoiturratu ez da dut. Bai, bai. Eta oztopo izan beharrean, harri handikin eraikitzen ikasi da, ez? Orduan askotan, harri ez da jakiten, ez? Bai, eta ongi, esan nahi dut, nera itak ikusi zuenean, ez ez jo, Xabier ze serioa iden aktore bezala, ze serioa iden arategin, esan zuen, ez ez, ni lagundu behar diot, eta lagundu zidan asko, baina egia da hasiera batean, errespetuz eta beldurrak, ni nahiko arroxkoa izan nahiz, bai, egia da. Eta harria jasotzeko gogoa eukiko zuen joiz. Ez, baina hori ere ginuen, bai, hogeita hiru urtekin edo, museoan Peru harrin bisita batzuk zeuden, eta Katalan batzuk eta hola, eta, bueno, esibizio batzuk egiten dituen harriarekin, egun kiloko harriekin, eta esan nahi dut, gustatzen zitzaidan ez kompetiziorako eta hola, baina beti gustatzen izan duzai, errekirolak ikustea, bai, goi da. Nik badakit harriak altxatzen, pixkat aizkora hartu eta egur bat ere puskatzen badakit, eta die gauzak asko gustatzen zait ikastea, jakitea gauzak egiten. Bueno, eukiloko asin maz, eukiloko asin maz. Oso interesgarria. Animoa, gauzatxoak egiten, eukilo asin maz. Edo zeinek ez du altxatzen, eta ni gai nahiz, orduan da pixka abizena ere mantentzeko, bueno, behintzat eukilo altxatzen dira. Oso interesgarria izan da, elkarrezketa. Ezkerrek asko, gurekin. Ja, pasatu dira, bagoz minutu? Azkar. Ainari pasatzen duan denpora, ez da? Hemen denporak esaten digu, bai, aurrera jarraitu behar dugu. Gauzak, harin pasatzen die, ekartzen dien gauzak, baldin badie. Bai, honitzik. Bueno, ezkerrek asko. Bera gazala, ez? Ikastea guztun zaio, guri da. Guri da, bai. Ikastea, ikustea, eta ezkerrak ematea, eta animatzea. Ezkerrek asko, ezkerrek asko. Ezkerrek asko, gurekin egotea gatik. Primeran. Eta, bueno, orain guk jarraituko dugu, aber Amaiak ze kontatzen digu munduan aber zer gertatu den, eh? Boixe. Twitterrekin hasiko dugu gaurko saioa. Izan ere, Twitter bere kontuetan garbiketa egiten ari da, kontu faltsu guztiak ezabatzeko asmoarekin. Horretarako, Twitter kontua duten erabiltzaile guztiek identifikatzeko eta pasahitza berrezartzeko eskatu die. Eta hori egin bitartean, kontu guzti hauek ezgaituak izango dira. Hori dela eta, hainbat pertsona ospetsuk milaka jarraitzaile galdu dituzte, esaterako Barack Obamak 2 milioi jarraitzaile galdu ditu, eta Trumpek 300 mila. Estatuko alderdi politikoei dagokionez, EH Bildu izan da jarraitzaileen ehuneko handiena galdu duena, kontuen ehuneko 22 hain zuzen, 11 mila jarraitzaile galdu ditu. Eta politikariei dagokionez, Pablo Iglesias. Izan ere, jarraitzaileen ehuneko 3 galdu du.
Zuek zenba jarraitzaile galdu dituzue? Milioien bat edo horrela? Norbait ari zaigu jarraitzen ari zaigu norbait. Ba, izango da faltsuren bat, eh? Lasa, faltsua. Ez gaitua egonen da, ja. Ba, nik ezak ikaldu dudan, ze gitsi daukat, zu? Nik guti dut ere, eta egieran ez nakien, hau, intzutenik ere, orduen, ba, ez dakit. Ba, nik ninda porzentaietan gutxien galdu dudana, ze gutxien dudana ere porzentaian ez daukatu egin. Ez daukatu ez dut. Porzentaian gutxien galdu dut. Ba, pentsa, pentsa, uf, gaur ez dut loik egingo. Enitzen enteratu. Ojo, baina zu, galtzen baituzu... Eta, zesan du, Obarak, Obamak dala gehien galdu duena, ez? Obama, bai, bai, Obama, bai. Izan da. Obama eta etxe bildu hor. Bai. Horra nago. Horrekin ondo lehaztatzen aldugu, Obama eta etxe bildu bautela lotura moduko bat, ez? Baute zeharbait komunean. Komunean? Edo aman komunean. Amaren? Bueno, gurasoen komunean, ez? Ama, gurasoak... Baina hor lotura bat dago, ez da? Hor, ikusi nire baute ikusiko da. Baina niri gehien arritxu nagoena da, Trumpetan, begira, Trumpetan, 300.000 bakarrik, Trumpetan. Ez, ezke, nik uste lotua dagoela. Bai? Trumpetan maixua da. Maixua, klar. Eta orduan, lortu du ez gaitzea. Trumpa bidez. Trumpa bidez. Claro. Marrazki bat egingo dugu, denek ulertzeko. Hau da nahi ulertzeko oso zaila da, nik ez dakiz egin egin dugu. Bat, dugu, aukora pilo egin dugu. Bai. Zuetena den polita, pentsatzea... Traste, tristea, triste, trago. Trump. Twitter, Twitter, Twitter. Bai. Eta hori grazioa... Txio. Kontu faltsuen hori, ez? Nik imaginatzen dut hori bat kontu bat egin, da bere argazkia jarri eta gero, betaurreko batzuk... Beste kontu bat. Eta gero... Ba, seguro? Badela jendia... Horregako egon godire bebai, Ba, seguro, Ba, Fernando eta bestia... Bastango... Bastango xoriñoa. Eta pio-pioa. Nik kolatatzen nire esu, ja. Horain, ja, agatu bat duriztan. Igual, gauza da, Oskarrek ez daukala Twitterra, daukazulako beste guztiak faltzuak. Oskarri sortu nio, Oskarri sortu nio nik, kontu bat, baina horak ez daki. Eta horai ez gaitu duzke. Faltzuk nire eta ezki guztatzen. Ba, ez. Faltzuk eririk ez. Ez, broma zen. Zeharo aldatuko dugu gaia orain, Italiara goaz. Badakizue urtero milaka lagunek bisitatzen eta adoratzen duten izara santu badagoela Turingo katedralean, eta kondairak dio Kristo gurutziltzatua izan ondoren izara honekin estali zutela. Bada azken ikerketa batek hori gezurtatu du, izan ere orban erdia gutxienez ez direla realak eta pintzelez eginak direla dio ikerketa honek. Gozol emio! Joe, ala ere, eskerrak faltsu den, zertzak, zez errikeri, Ojo, ojo! Hor, ez dakit zen bat urte garbitu gabe, eta enak uste... Baina, ojo, faltsua da, erdia, esan. Erdia. Erdia, ez erdia, ez erdia. Erdia, ez. Erdia faltsua da. Ba, orduan, zer errikeri erdia. Zer errikeri erdia. Dena den, bueno, ez... Ala ere, ez dakit zer den... Zikinago. Zikinago. Ez garbitzea edo jendea gatea ikustera. Ez? Hemen, alegi. Zerrikeria maite dugu. Maite dugu. Segunta ze zerrikeri. Segun ze zerrikeri. Zerrikeri erdi. Dena den, hau da, hau... Dago, deskonfiantza gehiagi. Alegia, ze. Hori pintura... Fedea behar da. Erdia hona, fedea behar da. Milagroak gezurra direla. Ez ki ez duten jendea zer da. Erdi gezurra. Eta... Erdi fedea, erdi... ez? Eta, bueno, badakizue datu bezala, esaten dutela, Jesu Kristoz hitz egiten duen lehen historialaria, irureun garren urtekoa dela, alegia, bere historialari erromatarra... Irureun garren urtekoa? Bai, alegia, erromatarrak hasi zirenean bere imperioan kristautasuna sartzen, orduan da lehenengo historialaria, Bibliak... Orduan, Jesu Kristo... Irureun urtean ez dakigu... Inorketzuen aipatu, eta irureun urtera hasi zen norbait... Eta, horrein, galdera pila datazkidea, baina... Hitz egin zuenak, 300 urte zituen hitz egin zuenean? Ez. Baina 300 urte atzerako betaurreko historialari egiteko jarri... Ez dakiguna da, horrek 300 urtetan, zenba gauza galdu ziren, ez? Edo batzuk... Ea Maria Magdalenak beste fans batzuk zeukan... 300 urte kostatitzaien... Ba, historia hori daztea. Edo horren garrantziaz ohartzea, edo beste batzuk deskonfiatu egiteko batzuk esatu egiteko agian...
etzela hain historikoa, baina hori diote batzuko laskoi, batzuk bat, daude kontra bilatzen. Fede gutxi, daude kontra bilatzen. Beti kontra bilatzen. Naikoa. Ez que ba Fede hau bai euki berda. Hombre, euki berda, bestela zen dago, hartzen gara. Hartzen gara. Esaten badu, hainbeste, alako bibliak eta alako gizon serioek eta bizardunek eta krisek eta esaten badute, hori, horre badu bere respetua, hombre, sabana santuaren ardia. Bai, nik uste, itxo izutela, iruren urte, gauza batzu beren denbora behar dute, ez? Eta... Iruren urte ongi dago. Iruren urte asko da, eh? Gutaz, emendik iruren urte da itzen gaute. Ba, honek eta... Bueno, ez zer rezango duten, eh? Orduan ez zituzten... Hau gorria izan beharrean zer izango da, eh? Zugur gorria izan beharrean, igual... Euskal, euskal. Baina, hori bakoitzak ez da, ez gaute horretaz ez gaude seguro orduan investigazioa jarra izan. Esperatiko dugu iruren urte. Ez dugu inoren Frederik nintu. Izoztuko gaute, eta... Urrengo gaia amorru eta eztabaida handiak sortu dituen gai bada. Juan Carlos erregearena hain zuzen. Azken albistearen arabera, Korinaren adierazpene sortutako eskandaloaren ondorioz, antsietate atake bat izan du Juan Carlosek. Hor, antzikatea existitzen da, bai, eh? Baino, baino, kontagiat nien nahi zozo solidario, elkartasun. Ah, aizara, guk pixkatu lertzeko, eh? Zepasatu da. Hori entzun dut, eta Juan Carlos imaginatu dut ansiedadarekin. Karo, izan zuelako edo... Eta pixkatu sobra hasi jaratu. Bai, ez que usteren zuzinela, eh? Eta... Bai, bai, itxuretan. Bertatik, bertara... Baino, gaixoa, ikusi oso elkartasuna Juan Carlos gaixoarekin, gaixoa, amanteak izan zituela eta... Bai, gaixoa hori, bai, estresatua. Hala ere, nik ez dakit amantearen gatik den, edo... Ez dakit nongo kontu, isilpeko kontu korrontet... Lasai, lasai, Juan Car. Ez izan borboi, oi, ez izan... Ez izan morroi, ez izan borboi. Ez izan borboi. Badak izu zerekin rimatzen duen, ez? Askatu zure barneko bertxolaria. Bai, nola izena zuen, bere izena du? Korina. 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 Zein, emazteak edo besteak? Emaztea... Emaztea edo gehiagik ostet zuen. Sofia, Sofia. Dena den horre rejo, eh? Ze, gero, monarkiaren kontra hode batzu, klasizismoaren kontra, eta gero, beste gauza modernoago batzutan... Gero, kesto modernoak, derrepente dira, eh? Dena kontra, ere argitzen... Emaztea, amantea... Ja, kontra, gu kontra gaude, o nik ez dakit nola dain gure jarrera, eh? Ah, ez? Lasai. Guk ez dakit gu zer pentsatzen dugun ere, zorain. Gu. Egia esan niretzen gehiagi interesatzen. Ez daiz gehiagi interesatzen... Osa, baina hor, maitasuna zegoen edo ez? Hori ya zakegu. Hori ya, zer hori da. Hori barbara sakon. Badago, badago. Hori barbara reiari galdetu igual. Edo... Barbara rei, horrela zuen izena, edo Juan Carlos ez dagoetan dutik aldatu zara. Ez dakit, rei, ero Cristo, Cristo bebai. Cristo rei, denako kuadrillan. Ze, klaro. Argi dago hor... Erregina barbaroa. Argi dago nela gozat, maitasuna baldin bat zegoen, maitasun hori erreala izango zen. Erreala, hori zi. Eta erreala, batzuen zer ikusi ere hor, eh? Hori oso politak. Bere testaferroa. Erreala. Erreala. Azer ateraldiak dituzuena. Oraingoan etxera gatoz, Nafarroara hain zuzein. Behin eta berriz aipatu dugun, baina oraindik ere albiste izaten jarraitzen duen gai bati heldu behar diogu. Manada auzia hain zuzen. Behin-behineko askatasunaren kontra fiskaltzak eta herri akusazioak jarritako elegitea atzera bota du Nafarroako auzitegiak. 9 urteko espetxe zigorra izango dute, 5 gizon hauek 2016ko bortxaketaren gatik. Eta, broma gutxi. Broma gutxi. Ez que, ja nago, eza, berriro ez, manada hauekin, ez que, nik uste duet, manada ez zirela deitu behar. Deitu behar ziren babestutakoak. Ez? Babestutakoak. Ja, ja. Ez, ala. Ez, manada hori itzaia, ez du... Ematen dute babestuta daudela. Ematen du, nik uste badaudela, ez? Ez da normala, ez? Eta, bueno, barkatuko diazuen, inaiz enteratzen ez da noietakoa, orduan kontua darain 9 urte hori dituzte, baino kalera atera aldira, ze... Baina, azke daude, orain 5, eza lehen 3 baziren, ez? Esaten zutenak, ez, askatasun hori zeukatena provisionala, ero, orain ja 5 batu dira, zailagoa zelako,
Dos repostak, ez, esan dute azke daudela, ja, ez? O sea, que... Alegia, ez dutela kartzelarik oraingoz. Oraingoz, azke daude, wow. Bat dago Karizen, beste bat dago Ibizan, eta begira zelako ondo. Beste bat pasaporte ateratzen saiatu da, nik ez dakit. Ematen dute, ba, bestuta daudela, ez? Zer beste askorek eta... gauza txikiagoa eginda. Argi dago, argi dago. Bai, argi dago, eta justizia, injustizia, betiko... Bye. Eta argi dago hori ba. Nizten aldatu bertzaile. Kasu askotan aipatze ez ba eta Euskal Herrian hortaz asko dakigu kaso asko hartzen dira, ez ba gauza txiki bat, baino haundia egiten da, ze ejemplo eman behar da gizartean hori ez egiteko, adibidez ba kajero bat, ez edo erratzen zenean hori ez egiteko o ez da gizen bat urteko ta ikusten da. Zentzu horretan ba mundu judizialari eta estatuari ba hemen kasu honetan alako ejemplua edo hor beldurra edo hor ez zaiola. Bai, kasu hauetan erratu dute ez, hor daudela hor daudela zigor kodea eta horren interpretazio hutsa dela eta beraz ez dela injustua horren arabera. Baina gizarteak, jendarteak ez, argi ikusten dugu ez. Ba bai, danok ikusten dugu argi, baina, bueno. Eta nahi denerako zigor kodea aldatu ere aldatzen dut, suposatzen dut, garaien araberako, ez, ba, ohartzen ari garen bezala, ba, garaiaren arabera aldatzea eta egokitzea, ba, eta bueno, kasu honetan. Baina agian, zigor kodea da dena dakina, eta kaleko jendeak eta gure sentimentua. Guk ezakik guztiak. Bertze behin ere. Apa. Nafarroarekin jarraituko dugu, baina albiste erabat ezberdina dakarkit. Sanferminetako barrakak ziudadelako obietara mugitzea proposatu du Asironek. Zabaldutako herri eskaria dela esan du alkateak. Barraka zaleak zarete zuek? Ez. Ni behin Sanferminetan, ni gonitzen barko bikingoan. Eta ordurako baia botelloi pixkat eginda genuen. Botelloi pixkat eginda genuen. Ez ara nola akitu zen. Historia horrelako historia hori askok eta askok ezagutzen dugula. Da zuek zer esango zenuten? Hor, ero dagoen lekuan? Zer nahiago duzu ezuek? Ba, nola nahi zuzu hastia? Persona bezala edo aita bezala? Biak. Ez behar dina, biak. Aita persona ja da. Ba, ni uste dauden tokien ongi daudela. Iruñera tortzen garenok, aurrek espaitak iten on dauden. Ba, gerta daiteke Sanferminak pasatzea ikusi gabe. Ikusi gabe, taktika hona. Hoi taktika hona da, ze behin sartzen zarela hor. Hor, gero ia zara ateratzen. Hoi infernoa da, hoi infernoa da. Beroa, orduak eman ditzakezu hor, kontu gorrontea. Las Vegas baino bestiagoa, ez? Irri far batzu gara egiten duzu, ongi pasatzen dute. Agoraita bi euro terdi, agoraita boste euro. Bai, ba, ez dakit bi euro terdi egiten duzun, eh? Aurte nahiz dibin, eh? Ez oso garestia da, eh? Baino... Garestia da, ez da. Bai. Eta zuk? Non nahiago duzu? Ni, ba, ez dauzkatolako, niretzako nahiko urruti galitzera. Hombre, egia da nik esan dugu... Urruti larruna edo zio dela. Biak, galitzera eta gainera Sanferminetara, bat zelik gehiagetu hartzen, baina ni nire romantizismotik ze derrazen Iruñara sartu orduan gainera autobus geltoki zaharrera sartu autobusean. Eta Sanferminetan argi horiek bai txoznak, noria, ardoa zapaltzen duten muñeko horiek, hori zen... Puntu erromantiko badauka, eh? Bai, nik ere egiaren nahiagot ziudadela, eh? Polita goi. Polita goi, dena argizbeteta gana, ez? Bildue eta... Eta gainera, barraketan orain ari dela aldarrikatzen Sanfermin herrikoia, jarri behar dituztela uste dut raftin eta egiteko eta puentin eta gure barraka propia. Noski, baina gainera doainik, herri kultura eta herri barraka sustatzeko. Arga errekan barna, eh? Raftin bat. Herri kirolak ere bai? Sokak jarri eta herri kirolak ere bat, txingak eta hori. Barraka herrikoiak. Barraka herrikoiak. Barraka herrikoiak. Apuntau, eh? Hori ideia oso nago. Barraka herrikoiak. Ideia gehiagik jaude ematen, eh? Barraka herrikoiak eta hori bat ziudadelako zuela gainean. Barraka euskaraz, barraka erraten da. Asmatuko dugu izan bat. Karekin. Izan bat. Karekin. Karekin eta uberi. Eta... Ederki ari zarete, baina gai aldatu behar dugu. Kulturaren tartea baita orain. Estreinatu berri den eta Berlingo zinemaldian saritua izan den film baten berri eman nahi dizuet.
hogeita bat urterekin paralitiko geratzen den mutil gazte baten historia kontatzen da bertan. Eta pelikularen izena ez asmatu? Ba, honako hau da. Ez kezkatu, ez da oinez urrutira iritsiko. Ba, ederra da, humorez, ez, pentsatut filma ere ederra izanen dela, ez, positiboa, ez, mezu positiboa izanen duela, eta bertze, ikusputu, bat, ez, nik uste gainean arras ere ikitzailea, ez dakit, nolakoa den pelikula baino. Ez, Kanen egon da, jaialdian, eta ez dute pini hain ondo pelikula, a ber, izen burua bentsan potentea dauka. Izen burua ere gaitik, bentsat ematen du, izan behar da, karga kendu, ez, hori da. Bai, niri izan burua gustatu zait, asko. Mezu ederra, zidu bidu. Aktorea Joaquin Phoenix da egiten duena, bera, mutilarena, ez? Nahi dut esan, da, alkoholikoa, gero, bai... Egiten edo filmean? Egiten, izan zen, eta, bueno, eta Joaquin Phoenixek egiten du bere mutilarena, eta karikaturak egiten zuena, eta, bueno, egiten zuena arrazakeria iburuz karikaturak, eta... Zaten dute, ez duela Gus Van Santek zuzendariak ez duela harrapatu ondo bera puntua, ez? Ba, pertsonaiarena esan gurua. Pertsonaiak ez duela hartu bere puntua, ez? Bera pertsonaiak ez duela. Ezkerra Joaquin Phoenix dagoela esaten dute, bera oso ondo dagoela. Badak izue hori aktorea bizar feo itxuzia dukana, bueno. Oso aktore hona da bere anaiak River Phoenixek egin zuen berarekin zuzendariakin My Private Idaho hori ebe bai. Eta, bueno, hau zuzendaria... Oso jantzi. Buah, klase magistral bat da, ba, eh? Baina izintza noa. Dena baietze, ezker gantxo bat. Ez, favor. Ez ki zineak inazten nahi zenean hitz egiten aztu egiten nahi zeta. Orduan guk denbora bera aurrera daukagu eta... Gustoko dugu, eh? Lasa izagu korrika alde egiten bagara ere, ez gara horretik joan. Baina izen buru polita dauka. Bai, bai, eta mezua nik uste hona izan aldera. Nahiz eta behar bada, hola, adituen dako. A ber, pertsonaia bera igual esaten dutez duela gain ganoraz. Claro, fikzioan eta realitatean berdina baldin bada, da zaila da, ez? Pertsona eta pertsona, ja. Bai, non dago horrez. Eta gero egia da ere, eta hori, olakoetan ere ikusi, batzutan nahi da baikor begiratu gauza batzuk, baina hori nahi izatetik egitera, ba, ez da, eta aparte, borrokatzen da nahia, baina gero borrokatzen dira benetako, ez, ba, sentipen pila bat, ez, eta hori, ba, iztripuen, eta hori, ba, barrika ezin da urrutira joango, baina txipitxa, paitzea, ederra da ere, ba, bueno, horre. Izen burua gati bakarrik merezi du, originala data. Kirolaren txanda orain, Orioko adin guztietako emakume talde batek zergatik ez ekimenaren izenpean Orio Bilbo Orio ibilbidea egin du lau egunetan. Orio. Eta hori bi egun pasatu dituztela Bilbo, nola, Bilbo ikuste, ez. Bromak aparte, ederra, eh? Xabier Ramen horrondo gongo zeme bai, eh? Horra joan behar zuen, eh? Nik uste joan behar zuen, esan du joan behar zuela eta horra izan. Bai, bai, Xabier saltxeroa da. Eta... Hain gauza asko daukan egiteko, ez? Baina emakumea bakarrik. Horreko emakumeak esan dute. Baina bera ziurre gongo dela horren. Behar bada patroi edo bera ondoan inerikeen edo... Laia, bere alaba. Orion badaukate denetatik. Orion ere, zen dik uste, Orio badelaren neurri batean Gipuzkoako Bilbo bat. Bada, Orio badu... Beste historio... Arrablariak onak ere ondarrutarrak dira, eh? Ondarrutarrak edo oriotarrak? Ondarrutarrak bai oso onak dira, eh? Baina horre ere ojota, Orio ere... Beraia ganezkak hor le arti bain, eh? Bai ondo. Doni banekoak, eh? Uztu donal direla, eh? Baina, doni banekoak, San Juan. Buelta gaitezen Orio dira. Ba egin behar dugu, doni bane le arti bain aurka, abertzelan. Eta Orio? Bale. Bueno, eta Orio. Alegia. Orion ere, famatu ziren bertxo batzuk izan ziren Orioko balearenak. Badenak antatzen ziren norteko trena da Oriokoak bale bat harrapatzen. Orio lehitzak bezala nortasuna badu garatu hau dutetan. Eta haze nortasuna arranloari hauena. Bilbora gan, eta erresena izan entzen, bai hartu traineroa eta joango gara autoz. Azortzi? Itzuli. Itzuli. Eta igual zen hortaz, eh? Ez ordaintzeko azortzia. Igual mergiago traineruz, eh? Horiotarra dure. Dena den hori, horioti joatea, bueno, baino, itzultzera. Ba, maldabiti. Ni
Ni ez naiz ikusten asko arraunlari, eh? Zuek? Ba, zu kontarotik urbilago duzu, eh? Bai, baina, nik ezakitzen zaukat horre. Ba, hombre, hemen Nafarroan ez daukagu lako erreka... Erreka potente emateko. Bat ez ere goikaldean, ez, orduan, ba... Baino, zertu da zaudete, bai. Taldeak dion bezala, zergatik, ez? Zergatik, ez, hori da. Irudimenaz? Hoi behar da, hoi. Azka azazu, azka zaite. Egan, pixka bat. Zergatik, ez. Eta orain bitxikerien tartea da. Estatu batuetako Minnesota estatuan gertatu da hau. Errepidean zulo izugarri bat eginda eta gazte bat bere autota guzti irentsi du errepideak. Zorionez gidaria onik atera da, baina haze sustoa hartuko zuena. Lekua Minnesota eta gidaria Minez Jota. Minez Jota. Minez Jota. Zulora bota. Ostras. Ze susto. Zelako beldurra. Nola zen ikusi. Hoi, pelikuletan pasatzen da, ez? Bai. Terremotoetan eta... Jo, eh. Etzaren oin ez edo lastreka urrun joan, eh? Filmekoa ez da. Kotxean ez da. Hori esan izango ez. Kotxean ere ez da jakite zein urruti joan zaitezken. Bai. Ez da iteke bidean. Iniz da jakiten. Hala ere, nola iten duzten errepidea? Zer ziluak. Horrelako errepideak ez da. Eta hori berez pasatzeko da joan, gelditu. Gelditu. Lehitzan egingo zuten, hartu kotxea eta pasatu bestaldera. Ez, harri handi bat bezala. Hartu bestaldera pasa eta segi, baina Minnesotan... Minnesotan ez, horretik ez dira heldu hor... Eta ongi ateratzen zaienan, nahi dute Minnesota, Minnes Caballo, Minnes Rey. Ah, bueno, bueno, hau bigarren txiste izan. Kambio, kambio, bezken musean eta ibili izan. Hor dago. Musalea, zara. Ez nintzen, baina oso txarra orduan. Oso txarra? Horregatik erabaki nuen, ba... Bertzoak. Bai, beste gauza eta gara dikatzen. Musean ez nuen antera bideon dintzen. Saiatu, saiatu. Saiatu nintzen, baina ez nintzen. Eba, horbe bai irudimen handia behar da, ez? Eta bat zegoen klabe bat, eta da, ez nuela maliziarik. Ara. Ba, oi hona da. Olako mundutan, ba, maliziari horrela. Minnesotera joan beharko da. Ba, zuluak bezala, irentzten induen musaren munduak, orduan, ba, zanuen paso. Enbidorik ez, paso. Enbidorik ez, hor. Atea, beste gauza bat. Beste gauza bat. Uda bete-betea izan arren, gizonezkoek enpresa batzuetan debekaturi daukate galtza motzetan lanera joatea. Joy Bird izeneko gazte bat galtza motzetan joan da lanera eta nagusiek etxera bidali dute arropa zaldatzera soinean daramana ez egokia dela argudiatuz. Amorrazirik gaztea emakumeen soineko batekin itzuli da lanera, emakumezkoak udako arropekin eta hankabistan joan daitezkera lanera eta gizonezkoak ez salatuz. Eta hau ikusitan niri kuriositatea sortu zait, ea Nafarrek ere arauak ote dituzten lanera eramaten duten jazkeraren inguruan. Beraz, kalera atera naiz galdetzera. Iruñako aldezarrera etorri naiz gaurkoan galdeketa egitea, eta hementxe bat harrapatu dut zure izena? Joanes. Joanes. Bueno, ikusten dut, dotore jantzita zabiltzala, lanetik atera berria ez da? Bai, guantxatea naiz, abokatu batekin ibiltzen naiz praktikatan, da guantxatea naiz despatxotiken. Eta, kasu ezaguna eginda sarean, nola mutil gazte bat joaten zen lanera galtzamotzekin, uda izan da 30 gradu, galtzamotz dotoreak, baino jazkera ez egokia dela eta etxera bidaltzen dute, eta orduan tipoak zer egiten du, bueltatzen da emakumezkoen soineko bat jantzita. Eta, bueno, pixkat aldarrikatzen du gizonezkoek ezin dutela praka motzetan joan, emakumezkoek bai, zu nola ikusten duzu, araba bat dituzu lanean? Ez, oza, arauak berez ez, baina, bueno, denak nola joaten diren ikusita, pues, joateza antzeko, pues, alkandorakin da prakaluzekin, da zapatakin, bestela, joaten mali maza prakamotzakin daula, pues, igual, klientei daula, ez dira, grazia askoetien, ez du eserioa bezala ikusten, baina, bueno, berez aldarrikapena hona iruditzen zait. Igual da seriotasun kontu hori, ez da, zure enpresan edo lantokian esaterako ez dago inor animatzen denik prakamotzekin edo ausardia hori izan duna.
bagara lau bost mutil da denak más o menos antzeko batzuk naiz ta holako beroain sea chaque o sea jakare jartzen du pues juicio ta joateko daola da pues hoy ostian beroa pasatzeu. Imagina dezaket. Ta emakumezkon kasun, badituzu emakumeak baita? Bai, baita ere, eta pues, hoi, oan udan, pues, oineko ainaten dire, da, na, ez dut uste bero handi pasako duenik. Egunen baten animatuko zea? Hombre, bai, txea bialtzen malin baitea, bai, bai, ni olakotako presnau, bineo, momentuz bastante ongi modatzen naiz. Praktika die gainea, bai, asike, bazpare txuxen ibili. Bazpare beste bezala jazten naiz, da, jazta. Iruñeko kaleetan beste bat harrapatu dut oraingoan, esaiazu zein da zure izena? Nire izena Leire da. Leire, kontaiazu, nun egiten duzu lana? Bueno, nire kabuz egiten du lan, autonomoa naiz, eta berez, ba, ez daukat araua askorik, ez? Ordu, zure kasuan ez daukazu jazkeranen inguruan, inungo arauik, askea zara pijamatan lan egin nahi baduzu ere. Bueno, orain nire buruari jarri, bai jarri dio dela arau hori, behintzat lanean etxean baldin banago, kalera joango banintz bezala janztea, nola bait, bai, psikologikoki laguntzen da. Bueno, baina onartzen duzu, batzuta nik egin dut, nik etxean egin dutenen lana, bueno, pijamatan egon guztia igual lanean, eta gustora gainera. Bai, noizean behin pijaman, bai. Orain, ezagun eginda kasua sare sozialetan eta, bueno, mutil gazte bat joan zen lanera, bueno, ofizinara prakamotzetan, uda izan da 30 gradu, eta prakamotz dotorea gainera, baina lantokian batxera bidali zuten jazkera ez egokiagatik. Orduan, mutil honek zer egin zuen, emakume mezkoen soineko bat jantzi eta lanera joan soinekoarekin. Zer iritzi duzu honen inguruan? Berak aldarrikatzen du emakumea joan daitezkela soinekoarekin hankakera kutsi eta gizonezkoak ez? Ja, ba, zakit, bai, zentzuri gabeko, zakit, araua iruditzen zait, ez? Oso, bai, bai, farregarria eta okurrentea mutilaren erantzuna. Non egiten duzu lan? Bueno, ba, ni oraindik unibertsitatean nago ikasten, baina orain udan egon naiz monitore bezala lanean eta bai, kanpaldi batzutan ibili naiz, bai. Zun monitore bezala jazteko garaian askatasun osoa izan duzue, baduzue araudi bat errespetatu beharrekoa? Bueno, enpresatik polo batzuk eman dizkigute eta listo. Ez digute ez gehiago esan. Eta prakei dagokionez, luzea, motza? Bero honekin hobe motzekin ibiltzea, bai. Horren inguruan galdetu nahi nizun, zeren oain sare sozialetan eginda ezaguna kasu bat, nola mutil gazte bat joaten den ofizinara prakamotzetan, prakamotz eleganteak, baino motzak. Eta nagusiek etxera bidaltzen dute arropa ez egokia dela eta. Eta berak zer egiten du, emakumezkoen soineko bat jartzen du, eta horrela joaten da lanera. Aldarrikatzen du pixka bat, ba, emakume joan daitezke lankabistan, eta gizonezkoak ez, zer iritzi duzu honen ingurun. Oso modu originala iruditu zait, ba, ez? Hori defendatzeko eta horren alde egiteko, ez? Egia da, emakumek askotan dituzten, ba, eragozpenak handiak direla eta arroparen kontuan batez ere, pues ona baritzen da, ez? Be, ustezko askatasun hori, benetan ez dela askatasuna eta, pues, berdintasun hori ere bilatzea interesgarri izango litzatekeela guretzako. Bai. Jakin daiteke ze ikasten ari zaren, Ander? Bai, magisteritza, lehen hezkuntza hemen Iruñean. Bai. Eta irakasle izateko garaian ere araudia badago edo libre da prakamotzekin luzeekin joateko? Nik uste dut araudirik ez dagoela, gutxenez eskola publikoan, eskola pribatuetan aurrek bai badaukatela uniformea batzutan, baina irakasleen aldetik ez dut ideiarik. Ba, mi esker, Ander. Zuei, mi esker. Lagun Sudurgorriok, hauxe izan da Iruñeko kaleetan kontatu didatena. Zuek ze iritzi duzue? Ha, gustatu zait, honen erantzuna, ez? Perlak topatzen bai. Dituen Amaia kalean, bai, ez da? Perlak topatzen. Azkenean, ze bizta hona daukazun. Ez, bueno, galtzarena, bai, ez, gaizki bitzen zait, ez, araba girartzea. Baina aldarrikatzea emakume badute aukera hoi eta nik ez. Normaki emakumeak izaten dira. Baina gonarekin joatea ondo iritzi. Bai. Baina, bueno, bakoitza nahi duen bezala. Gizon emakume edo, ez? Bai, nahi duen bezala, hori da. Eta bueno, nek ere ateratzen du argitara beste gauza bat, bai, eta da, alegia emakumeak nahi duten bezala joaten dira, baino implizituki zenbat eta zenbat presio daude emakumeengan ere beste alderdi batetara, eta igual horrela alegia gizona makillatzearen inguruan, gainera sexitasunaren inguruan, alegia
Ez ba, ere, horrek ere gai hau nik uste ateratzen duela pizka, bai. Pizka, eta orduan, kuriosoa, ematen du gizona dela zapaldua, oh, eta ja. Bada bere modura, bada bere modura, igual hori, banurri batean joan behar duelako, mamartalo bat, edo kukaratxa bat. Baina ez dago zapaldua baina... emakume baten gatik, baizik eta dago zapaldua gizonen gatik. Gizonak, gizona zapaltzen du. Gizonak daukate hor prejuizio, ez? Gehien. Zalantza dira. Ez duten nahi makillatu, ez duten nahi gonarik epin, ez duten nahi. Neskak lehenengoko bidarre epin izuenean praka, ez zenbat, eh? Zenbat gauza egin behar izan zuen, ez bai, praka jartzeko. Eta orain dik, eta oinik, eh? Orain dik, eta hortaz, ez, nik uste, bai. Ba, mutila honen planteamentua pixkat latu harko zela. Denek nahi duten bezala. Bai, pixkat burua zabaldu egin behar da, zabaldu. Ez da gertatzen ez, ez. Mutiak ez, pizka bat margotzen bazak. Ni margotzen naiz, margotzen ditut. Zergatik ez, ba nahi baduzu, eta nahi baduzu gona epini, ba gona epitzen duzu, baina askatasun gehiago ke behar duzu mutiak. Mutiak, eta neske, ez, ni uste dena. Neska, bai, pertsonek, ez. Neska kor zentzuan pizka bat nik uste dut, ez? A ber, badaude jende asko neskak bai nahi dutena joan bestera batera, eta ez direnak ausartzen, baten. Baina nik uste dut horrek zentzuan hor, mutilak prejuizio gehiago daukazuela. Nik uste dut mutilak bai gaudela mugatuago gaudela. Alegia, erresagoa da neska bat prakekin joatea, mutil bat gorrarekin joatea baino. Gizona gaude askoz mugatuago, baina nik uste dut nesken presioen ondorioak ez direna hainbistakoak. Baina, eta bat ez ere, igual hori ba, sexitasunaren inguruan, edo... Zenba beraren edo... Horrela jantzi delako esaten diotu. Da, edo, aipatu duzuna, makillajearena, depilatzearena... Bai, bai, gauza gehiago da. Hilarena, belarritak, haunitzez gehiago, ez? Nik uste, bai. Bai, mutiak eta neskak, gehiago egin behar dugu. Pertsonak. Pertsonak. Bai, baina hori baino egia da, enfokeak ere jakin behar dira. Mutil bat dago Bilbon, gonak joaten dela beti bere neskarekin, eta beti jende guztia bera begira gelditzen da, esate bezala. Ah, begira. Gaur egun, Da mutia, da jendea pentsatzen du gona jasen duelako izan behar dela, ez dakiz zer, badakiz zer, eta bere neskarekin joaten da gonarekin. Eta, baina, bueno, ia jende goitu egin da, berari ikusten gonarekin eta listo, baina... Guk esan behar dugu, xaloan etortzen garela, aske eta zorionez gainera nolaz gaituzten ikusten, hemen di bera nola gaur jantzita, batzuzan ekartze ditugu modelito batzuk, pijama daukagu hemen di bera. Edo modelito bat. Horrek guan, pizkaba begiak, Ah, bera, Ja, aida presionatzen. Aida preziozatzen, preziozatzen. Eta suspanak. Eta gaurko saioko nire atala amaitzeko asteko irudia ekarri dizuet. Korinaren adierazpenak direla eta sekulako eskandalua sortu da eta hedabideetan bolo-bolo dabil gaia. Baita sare sozialetan ere, hainbat izan dira horren inguruan egin diren memeak eta horietako bat ekarri dizuet. Zergatik ez ara isiltzen esan zuen une ezaguna, baina Venezuelako presidentea Korinaren gatik ordezkatuz hain zuzen. Presioa. Presioa, betiko presioa. Eta Zapatero hor, lasai Juan Carlos, lasai, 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 lasai. Hiperventilatzen. Ai, orduan bai, orduan Hugo Chávez dagoen, bai, Corina, Corina. Eta Juan Carlos ekaro nahi du, hiperventilatu nahi du, baino bere modura. Baina nahi du hiperventilatu bakarrik berak nahi duen txokotan. Baina hortxe dago, zartzaroan eta hor dago, hori da. Gure kontu bizi izan da. Eta lare, eta gu ere, eta bine. Eta nahi duena egiten, Juan Carlos, eta Juan Carlos. Eta Juan Carlos erregea deitzen zaio orain. Orain dik. Bueno, arlaip, arlaipatzen da. Bai, errege emeritua, ez da genela den, ez? Meriturik gabeko erregea, baina emeritua. Ez meritua, ez meritua. Orain ez da Korinaren amantea, ero horrelako zerbait. Orain, ez dut berriko egingo. Orain bai, izatekotan maritasun erreala atera beharko lukela. Eta ez bakarrikola... Ez bakarrikola... Edo pletorikoa, edo nola... Pletorikoa. Platonikoa da gurea, ze platoan daukagun maitasuna. Platoan daukagun maitasuna. Pletorikoa, da platonikoa. Maitasun platonikoa. Irukoa egiten dugun, mes? Ojo, etorriko zaigu Amaia eta esango digu, zer gatik ez zaren dintzen! Korina gu gara orain. Ba, hauxe izan da guztia gaurkoz, ni banoa datorren asterako gaiak prestatzera, ongi izan. Aio, Amaia! Agur, Amaia! Gero eta hobe. Zer lan egiten duen, eh? Gero eta hobe, oso ondo.
Ondo pasa, eh? Eta bueno, orain guazen satiraren txokora, eh? A ber, zer daukagun, eh? El Mundo Todayn aurkitu dutau notizi faltzu bat, desnotizi bat, eh? Galdetzen, a ber, H&M-ek arropa marka etaren logotipoa kamiseta, a ber, azkerregi den ateratzeko, ero, ez? Ba, mira, hau ni lotuko nuke lehen Jesukristo aipatu duzu, 300 urte pasatu ziela, ez? Lehen aldiz aipatu zutenetik, eta ez tagit, ez nahiz, ni izanen 300 urte itxen behar dela erraten duena, eh? Hala ere, nik uste dut, batzuk, nahaztuko dutela kamiseta hori, edo jersey hori, edo logotipo hori. Logotipo, bai. Anagrama. Bai? Botikekin, farmaziekin. Botikekin, ez da? Hau nintzen neri pasatu zait, ez? Igual pentsatuko dute, aizkolarientzako botika. Ez ez, farmazia da. Aizkolarientzako botika, bai. Aizkolarientzako botika bat dela, eh? Ba, bai, izan daiteke. Ba. Bueno, eta hau bigarren irudia ikusten duzuena, hemen umetxoak mugikorrekin. Ze? Hemendik... Hemen gaude xaloan komentatzen notizia bat. Ni zurekin hitz egiten, eta zurekin, ez, mugikorraz. Fernando. Arantza non zaude. Arantza non zaude. Hemen nago ikusten. Muñekito. Bai. Nini gehiago gustatzen zait horrela hitz egitea. Baina, ber, baina galderak. Horrela, bi mugilekin. Bi mugilekin. Bitor bat dut egero maia asko, zera dibiz, kontzertu bat edara joatean argazkiak ateratzen dituz, be? Gitsi. Eta ateratzen dituzun gutxi horiek zertarako lagunei erakusteko? Eta bakarrik gogoratzeko egon nintzela berta momentua. Eta jartzen dituzun sare sozialetan? Ni normalean jartzen dut gehiago gauzak nik egin dudanak lanari buruz. Ez nahiz asko, baina bueno, badak zer nahi duzun esan. Ari nahiz detektorea. Gaude sartuta hor munduan. Bai, detektorean ekin. Bai, kontzertuetan azkenean mobila zertako dide. Ba, lehen metxeroekin egiten zen egiteko, ez? Ei. Argia. Hori da, argia. Ala balitz, baina edozein kontzertutan ikusten dugu. Eta, gara, ez duzen entzako gomendagarria. Ea, ze puntutara nio, egiten dugunean zerbait, den, ui, eta den horretzako edo erakusteko den. Edo erakusteko, orduan bizitzen ari nahi zuzera. Nagusiak egin behar dugu lele, umeak, imitatzen dutelako, ez batez ere. Ba, niri beti ahazten zait argazkia ateratzea, ez? Eta gero, gure aurrak eskortuko dira eta ez dugu argazkirik. Atera behar behar nuke, almengo argazki bat, nola gaituko gara. A ber, a ber. Ba, bueno. Xaloa. Baina, aizu, hau grabatu eta galituko. Bueno. Bueno, atera bat espalera. Urrengoan aterako dugu. Atera. Urrengoan aterako dugu. Eta bueno, orain amaituko, ez? Amaitu beharko dugu, zeia, ez daukagu denbora hik. Mezubidez. Ikusle guztie. Urrengoan arte. Begiak bihotza. Oso ondo, espero dugu, pasatu duzuela. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko. Bioi, jateagatik gurekin, beti bezala, Oskar, Fernando, hori da, eta zuek, espero dugu, bai, oso ondo pasatu duzuela gurekin, eta hurrengo arte. Jo, jo.